primero que agradecer a la organización, a Jaione y al resto de compañeras del observatorio. Mila esker. Mila esker gonbidapenagatik. Sentitzen dut bertaratu ez izana, ezinezkoa izan da, eta gustatuko litzaidake partaikatzea gizarte berrikuntzaren nozio hori batez ere ikuspegi kontzeptualetik, ezta? Badakit gero ere esperientzien berri izango duzuela, hainbat ekimen entzunala izango dituzuela, batzordetik dagoeneko aipatu dituzte, zenbait ekimen interesgarri, eta gizarte berrikuntzaren ikuspegi berritzaile horretatik gustatuko litzaidake amaitzea belaunaldien arteko gogoeta batekin, ez? Berrikuntzatik, beti gizarte berrikuntzatik. Ederki. Jardunaldi hauek nolabait badute helburu zabalago bat, ez? Eta bada lurralde kohesioa eta landa garapena. Lurralde kohesioarena izan da landu izan den oinarrietako bat kohesio politikak garatu dira Europar Batasunetik, pakaren bidez ere bai, eta testuinguru horretan iruditzen zait kokatu beharko genukela landa despopulazioaren fenomenoa. Ark erakarri baitu arreta gehien Espainiar estatuan, bai hedabideen aldetik, bai herri politiken aldetik, eta hor sartzen da ere erronka demografikoari dagokionez egiten den lan hori guztia, eta diseinatu diren bai legegintza alderdi eta estrategia guztiak. Sarrera gisa, partekatu nahiko nuke beste nozio bat eta bada osatuagoa. Despopulazio bera baino, eta bada shrinkage edo uzkurdura kontzeptua. Uzkurdurak esango nuke batez ere tradizio izan duela Eskandinaviako herrialdeetan, Ipar Europan, ez hainbeste hegoaldean, ez hainbeste Espainian, baina iruditzen zait kontzeptori osatuagoa dela, begirada osatuago bat dela. Prozesu konplexuak jasotzen ditu eta despopulazioa sintoma gisa hartzen da. Ez da, edo ez du zertan izan sintoma nagusia. Hori dela eta, uzkurdura prozesu horiek hainbat dimentsio dituzte, hainbat arrazoi dituzte, eta zirkulo biziotsuak izaten dituzte. Elkar elikatu egiten dira, sarritan, eta hainbat arrazoi bultza ditzakete berregitura ekonomikoek, adibidez hori gertatu da maiz landa eremuetan, ez guztietan baina bai askotan, edo kokapena dela eta lurralde batzuk ez direlako ongi txertatu globalizazio joeratan, edo gertaera disruptibo bat direla eta nola nahi ere garrantzitsua da uzkurduraren begirada horretatik nola jarri den mahai gainean behar bat, eta bada ongi pentsatzea. Ongi pentsatzea zer neurritan arindu behar den edo egokitu behar den neurri publiko horietatik. Eta ez da beharrezkoa bata ala bestea, hautatzea, baina garrantzitsua da ongi neurtzea, esku hartze bakoitzaren egokitasuna. Bai, Espainiako autonomia erkidego askotan politika publikoek bilatzen dute egoera hori alderantzizkatzea, zahartze prozesuekin gertatzen den bezala, ez? Eta bestetik proposatzen digutena adi ikusi beharko dugulako nola egokitu berelako ondorio horien aurrean, eta gogoan hartuta zer den honena bertako biztanleentzat. Kontuan izan da ere epe labur edo ertainan beti ez dela posible alderantzizkatzea halako uzkurdura sozioekonomiko eta demografikoak zeinak badituzte ere jatorri historikoak edo aspaldiatik datozen, hainbat hamarkadatik sortutakoak diren,
eta badirenak ere egiturazko eraldaketen emaitza. Beraz, eta nola nahi ere, jardunaldi honen testuinguruan esango nuke garrantzitsua dela uzkurdura prozesu horien uzkurdura horretan arreta jartzea. Uzkurdura ikusi izan dugu, adibidez, landaremutik hirirako migrazio prozesuetan, ez da berdin gertatu lurralde guztietan, oso lurralde anitzak ditugulako, baina joera bat egon da, ez? Gazteak joan egin dira, batez ere emakumeak, eta hori dela eta hazkunde erlatibo txikiagoa gertatu da, haustura bat gertatu da, lurralde horietako ibilbide vital horretan, ez? Jaio, hazi, ugaldu eta eriotza duin bat izatea ez da posible izaten dagoeneko lurralde guztietan. Oso garrantzitsua ere, higadura bat gertatu dela, gizarte erakunde tradizional horietan, eta hor familiare sartzen dute, funtsezkoa da, familia belaunaldi arteko kohesio hori izateko lurraldetan badakigun, nola aldatu diren. Eta noski, elkarteen zeregina, tabernen zeregina, nekazaritza kooperatiben zeregina, saltoki txikien eragina, horrek guztiak badu eragin handia, pertsonengan, helduengan, berezik ikusten da, eta baita ere zaintzetan noski. Beraz, gizarte kohesia behera egin du, landa eremuetan, eta honek herrien identitateari eragin dio baita ere dimentsio simboliko horri, ez da? Eta zenbait egileren arabera, dimentsio sozial hori, uzkurdura sozialeko prozesu horiek beste dimentsio bat ekarri diote landa eremuen isolamendu horri, ez? Areagotu egin dute askotan geografia berak isolamendu bat dakar, baina kasu honetan isolamendua ere harremanetan islatzen da, bai? Lurralde barruan, baina baita ere lurraldetik kanpo, maila sozialean, ekonomikoan eta politikoan ere, bai, eragin soziopolitikoari eragiten diolako. Dena den, landa eremuetako eraldaketa sozialeko prozesu horiek ez dute zertan ekarri narratiba berbera, landa eremu guztietara, ez? Nagusien narratiba hori askotan ez da baliagarria, leku guztietarako askotan esaten da, krisian daudela, ustuta daudela, iraganean ainguratuta daudela. Eta iruditzen zait, Europako Batzordeko ordezkariak esan duen bezala, badirela alborapen negatiboak eta ez dituzela aintzat hartzen landa eremuetan dauden proiektu asko, enpresa proiektu eta proiektu pertsonal asko. Biztanleak ditugu landa eremuetan aldatu dira, bizitza eta kontsumo pautak hirietakoen oso antzekoak dira, eta badago ere sormena, eta horren adibide dira batzordeko ordezkariak aipatutako adibide horiek guztiak. Agian, beharko genukena, ere bada beste begirada bat. Ongi ulertzeko berrikuntza prozesu horiek guztiek, sormen prozesu horiek guztiak, ezta? Eta agian hor egon daiteke gizarte berrikuntzaren potentzial hori, ezta? Gizarte berrikuntzaren ikuspegiaren ahalmen hori. Beste begira bat ematen digu, eta begirada horren arabera ikus dezakegu zer nolako bilakaera izan duten eremu hauek Europan eta Espainian. Oro har gizarte berrikuntza, gizarte harremanetan oinarritzen da, eta oso lotuta dago ruraltasun berriaren edo landatartasun berriaren kontakizun horiekin, ez? Birkonexio horrekin,
loturak eraikitze horrekin, bai barnera begira, baita ere kanpora begira enpresekin, erakundeekin, eta belaunaldien artean ere, eta hiri eta landa eremuen artean loturak indartuz. Eta honen interpretazio nahiko aproposa egin dute erakunde publikoek, baina bereziki Europar Batasunak. Esango nuke berak txertatu duela ondoen gizarte berrikuntzaren nozio hori bere politiketan. Eta horren adibide da epe luzerako begirada hori. Eta leku horietan gizarte berrikuntza funtsezkotzat hartzen da, landa eremu horiek indartsuagoak, sendoagoak izan daitezen. Hala eta guztiz ere gizarte berrikuntza ez da zerbait berria. Lider programa aurkeztu du orain Ibonak, eta funtsean zer da? Politika bat, metodo bat, bultzatu duena gizarte berrikuntza landa eremuetan. 80. jarri zen martxan, eta hor daude lideren behatokiko dokumentu guztiak, hor ongi azaltzen da, nola nahi zen berritu, nola eraiki nahi ziren gizarte landaremuko gizarteak, eta liderrek gizarte berrikuntzarekin zerikusi handia du. Horregatik esaten du gizarte berrikuntza genekiela existitzen zela, baina ez genekien oso ongi nola identifikatu genezaken, nola azaldu genezaken, nola deskribatu genezaken, eta horregatik ez genekien nola sostengatu eta nola bultzatu, noski. Esan beharra dago gainera, nire ikuspegi xume honetatik, hor deskripzio jakin batzuk egiten dira, gizarte berrikuntza, Europar batzordeak epe luzeko terminoetan modu jakin batean deskribatzen du, hor ez dago, hori oso lausoa da deskripzio hori, eta zehaztasun gehiago behar dira, eta horregatik garapen ruralean lan egiten dugun askok, azken urteotan, gizarte berrikuntzari buruz asko pentsatu dugu, zer esan nahi duen, zer dakarren nola funtzionatzen duen landa eremuetan. Gizarte berrikuntzari dagokionez, tira, hor hainbat hurbilketa daude. Batzuek gehiago nabarmentzen dute produktuaren dimensioa, hau da gizarte berrikuntza hartzen dute behar sozialei erantzuteko modu gisa, beste hurbilketa batzuek prozesuan fijatzen dira, hau da harreman sozialak adibidez, nola bultzatzen diren, gizarte berrikuntzak da beste batzuentzat modu bat zaurgarriago diren talde horiei ahotsa eta ahalmena emateko modu bat. Hau da, baztertuta dauden lurralde batzuk ahalduntzeko modu bat. Eta badago beste berrikuspen bat, oso sistemikoa, eta harren arabera gizarte berrikuntza prozesu bat da zeinetan gizarte zibila den protagonista. Gizarte zibilaren rolak daude, eta horrek aurre egiten die sektore, hau da, merkatu pribatuaren eta sektore pribatuaren rolei. Dimensio horiek ez dira baztertzaileak, bateragarriak dira, osagarriak esango genuke badirela ere. Eta hor, dagokigu ongi azaltzea zer den gizarte berrikuntza prozesuaren ikuspegitik. Niri gustatzen zait gizarte berrikuntza ikustea gizarte harremanak berriz beste modu batera konfiguratzeko prozesu gisa, lurralde jakin batean. Hor badaude aspirazio eta behar kolektibo batzuk lurralde jakin batean. Eta prozesu horien emaitza nagusi gisa balio soziala sortzen da. Ez bakarrik balio ekonomikoa, baizik eta balio soziala, oro har. Eta hori da desberdintasuna beste berrikuntza batzuekin alderatuta. Eta horrari naiz, zaurgarri diren komunitateen inklusioari buruz, edo erabakimenik ez duten pertsonen parte hartzea bultzatzea bere bai, edo hor besteak beste adibidez botere desoreken dinamiketan hor aldaketa sartu daitezke, kapital soziala bultzatu daiteke, hori funtsezkoa da landa eremuan, noski, kohesioa bultzatu daiteke, eta konexioa sortu daiteke adibidez berdinak diren taldeen artean, desberdinak diren taldeen artean, goitik berantz, hau da, gizarte zibiletik erakundetarantz eta alderantziz. Tira, hor,
garrantzitsua da ikustea landa eremuko komunitatek zer nolako gaitasuna duten beren kabuz berrikuntza hau martxan jartzeko. Gizarte berrikuntzak hainbat aldagai, hainbat elementu hartzen ditu bere baitan, eskuineko irudian ditugu batzuk, edozein kasutan ere oso prozesu espezifikoak dira, denbora eta lurralde bakoitzean, hau da garai eta lurralde bakoitzean aktibatu daitezke, prozesu bat bultzatzen edo martxan jarrarazten duten elementu batzuk. Adibidez, egon daitezke, hor, aktore batzuk, gauzak egiteko gaitasuna dutenak, gogoeta egiten dutenak badaudela, pentsatzen dutenak badaudela behar batzuk ongi estaltzen ez direnak, besteak beste. Eta hor, prestatzeko ekintza jakin batzuk jartzen dituzte martxan, sektoreak mobilizatzeko eta informazio emateko. Eta nire gustatzen zait beti, nabarmentzea, prestatze ekintza horien artean bat funtsezkoa dela, narratiben afera da. Eta horretaz ere hitz egin dizue Europar Batzordeko kideak, Hau da, narratiben garrantzia. Hau da, guk kontatzen ditugun istorioak beste pertsona batzuk konbentzitzeko. Hau da, jakin dezaten zer nolako abantailak dituen informazio honek, zer nolako gauzak ulertu behar ditugun esparru orokorrean, zer nolako gauzak eramango dituzten gizarte berrikuntza horretara. Prozesu horrek arrakasta baldin badu, prozesu horrekin masa kritiko bat animatu baldin badaiteke, gizarte berrikuntzaren alde, orduan sortzen da gizarte harremanen berkonfiguratze hori, eta azken batean horri esker lortu daitezke aldaketa praktikoak, adibidez bizitza sozialarekin lotutakoak, edo epe ertain edo luzera begira bestelako aldaketa batzuk. Askotan aurre ikusi ezin ziren aldaketak, besteak beste ikasketa prozesuak. Baina nik esango nuke berrikuntza sozialaren helburua dela harreman sozialen birkonfiguratze hori bera, hori da garrantzitsuena. Hori kutxa beltz bat da. Gaur egun badakigu hori existitzen dela, hor zerbait gertatzen dela aktoreen harreman sozialetan, baina oso zaila da hori dena azaltzea. Azken urteotan, hainbat lan egin dute ikerketa taldeek, eta saiatu dira aldatzen zertan datzan harreman sozialen birkonfiguratze prozesu hori. Hau da, gizartearen ikuspegitik berritzaile diren ekimen horietan. Eta 3 dimensioetan laburtu dugu hau. 3 ditan dituzuen dimensioak dira. Hau da, eraikuntza teoriko bat, bide batez. Beti esaten dut, teoriak dira betaurreko batzuk bezala. Eta zuk zein teoriarekin lan egiten duzun, betaurreko batzuk izango dituzu jantzita edo beste batzuk. Baina aldi berean, teoriek lortu behar dute realitatea simplifikatzea. Bestela, betaurreko batzuk jantzi eta gauza gehiegi ikusten baldin baditugu, ezingo dugu ikusi benetan zer gertatzen ari den. Ordan hori da, helburua, simplifikazio lan horren helburua, 3 dimensio. Simplifikatu dira, birkonfiguratze prozesu horietan zer gertatzen den hobeto ulertu ahal izateko dimensioetako bat izango litzateke, sare sozialen, aktoren sare sozialen birkonfiguratzea. Hau da, adibidez, lehen parte hartzen ez zuten sektoreko aktoreak, hor parte hartzen hasi daitezke, adibidez, aldaketa handiak sartzen ez badituzte ere, orduan parte hartzen duten aktoreek, adibidez, rol desberdinak hartu ditzakete, eta horrek potentzial handia ematen du egoera hori aldatzeko. Adibidez, liderrekin lotutako sareak oso indartsuak dira landa garapena bultzatzeko, baina gutxi erabiltzen dira lider taldeetatik kanpo. Hau da, lider taldeak erabiltzen dira, adibidez, estrategia jakin batzu bultzatzeko populazioaren artean, eta interesgarria izango litzateke, hau baliatzea, ikustea nola erabili daitezkeen, adibidez, rolak eraldatzeko, gaur egun landa garapenean parte hartzen duten pertsona horien rolak aldarazteko. Bestalde, hor daude, gobernantza mekanismoen birkonfiguratzea da beste elementu bat, hau da, pertsonak, entitateak, elkarrekin komunikatzen dira, lan egiten dute, operatzen dute, eta elkarrekin lan egiten dute, hau da. Edo, egiturak birkonfiguratzen dira.
hartara sare horiek hartzeko, hau da, enpresa, sozietate eredu ezberdinak egon daitezke eta administrazioarekiko harreman jakin batzuk izan ditzakete, rol jakin batzuk, eta gizarte zibiliko beste eragile batzuekiko ere bai. Hirugarren dimensio bat izango litzateke jarreren birkonfiguratzea. Eta hor beste kutxa beltz bat dugu. Hau da, berrikuntza sozialeko prozesu askotan ikusten dugu aldaketa bat dagoela. Ikusterakoan nola pentsatzen duten, nola jokatzen duten, parte hartzen duten pertsona horiek, iniziatibetan parte hartzen dutenek, eta horri deitzen zaio jokabideen edo jarreren birkonfiguratzea. Hau da, motivazio berriak, ote dauden, adibidez ekimen batean parte hartzeko, zer nolako birkonfigurazio gertatu daiteken baloreetan, edo, are gehiago gure sinesmenetan. Oda, zer den guretzat ona, zer den guretzat txarra, gizarte modura. Eta nola ez, hau ez da mugatzen lurralde batera, landa eremuko komunitate batera, komunitate espezifiko batera. Honen potentziala da, birkonfigurazio horiek gertatzen direla lurraldeen barruan eta kanpoan. Adibidez, berrikuntza soziala hiri eta landa eremuan. Hor, izugarrizko potentziala landu daitekena. Azken batean, aztertzen baldin badugu kontzeptu horiek zer dakarten, hau da gizarte berrikuntzako kontzeptu horiek zer dakarten, esan genezake gizarte berrikuntza dela prozesu berrikuntza bat, ez dugula beti aurretiaz jakin izango, ezingo ditugula aurreratu izango zer nolako eraginak izango dituen, zehazki. Ez da fenomeno isolatu bat, gizarte berrikuntza ez da modu isolatu batean gertatzen beste ekimenetatik aldenduta, baizik eta fenomeno hori gertatu hori da beste ekimen zabalago batzuen barruan. Eta horregatik, egokiagoa izan ohi da erabiltzea sozialki berritzaileak diren ekimenak edo sozialki berritzaileak diren prozesuak. Hori erabiltzea edo hori aipatzea egokiagoa da. Nabarmendu behar da, berrikuntza hau ukiezina dela, emaitzak ukiezinak izango dira noski, eta bestalde interesgarria da. Aipatu behar da, ez dela neutrala. Gizarte berrikuntza ez da neutrala. Normalean, hor islatzen da zein aktorek parte hartu duten, zein ikuspegi dituzten, izan ere, aktore horiek badute iritzi bat, da beren lurraldeak nola funtzionatu beharko lukeen, zer nolako beharrak asetu beharko lirateken, beren komunitatean. Eta beraz, batzuk esaten dute gizarte berrikuntza zerbait normatiboa dela, eta kasu askotan ez da horrela. Kontuz, bestalde, ze askotan, ikusten dugu gizarte berrikuntzaren ideia erabiltzen dela kasu jakin batzuetarako, eta kasu horiek batzuetan ez dira benetan bat ere berritzaileak. Gizarte berrikuntza ez da aldaketa bat da. Atik bera joatea, badakigu non geunden, eta badakigu nora goazen. Berrikuntza da zerbait ezberdina, da ziurgabetasuna, arriskua. Prozesu bat hasten dugu, eta ez dakigu zer nolako eraginak izango dituen, zer nolakoa izango den bukaera, prozesu horren bukaera. Eta beraz, berarekin dakar arriskua. Eta berrikuntzak eragiten badio harreman sozialei, horrek tensioa dakar, noski. Hor, zalantzan jartzen dira botere harremanak, egitura jakin batzuk, adibidez lurraren jabetza bera. Eta hor sortzen dira gatazkak. Eta dimensio hori berezkoa du innovazio, berrikuntza horrek. Eta bukatzeko, ez nituzke inorren aspirazioak hortxe utzi nahi edo zapuztu nahi, baina batzuetan aipatzen dugu lurralde batzuetan gizarte berrikuntzaren eremuak handitu beharko genituzkela. Hau oso konplexua da, oso komplikatua da berrikuntza sozialak erreplikatzea.
prozesu horiek oso zehatzak izan ohi dira, leku eta garai jakin batekin lotuta egon ohi dira, abagune jakin batekin. Hau da, une jakin bat, lurralde jakin bat, hor gertatzen da berrikuntza hori, eta hori ezin da beti erreplikatu. Horrek ez du esan nahi ikasi ezin dugunik hortatik, edo kasu horietatik. Europar Batzordeko kideak aipatu dugu, ikasketa batzuk atera ditzakegu. Hau da, nola funtzionatu duten prozesuek, nola aktibatu diren, nola garatu ahal izan diren, beste lurralde batzuetan gizarte berrikuntzako prozesuak. Eta nahi hori buruan genuela kasu batzu aztertu ditugu, hau da, Espainiako zonaldetan, Balearretan, Eskoziako iparraldean, Ingalaterra iparraldean, zer nolako kasuak sortu diren, gizarte berrikuntzakoak, kasu praktikoak aztertu ditugu, eta interesatzen baldin bazaizue, gero eztabaidan aurkeztu ahal izango dizuet, xehetasunak, kasu jakinen batenak, interesei pasen dute, baina kasu horietaz aparte saiatu gara faktore batzuk laburtzen. Pentsatzen dugu oso garrantzitsuak direla, berrikuntzako prozesuaren garapen horretan, eta aipatuko ditut horietako batzuk. Batzuk oso eztabaidatuak izan ohi dira literaturan, gizarte berrikuntzari buruzko literaturan. Lehenik eta behin, lurraldearen beharrak eta aukerak aztertu behar dira. Gizarte berrikuntzako prozesu hauetako gehienak aktibatzen dira, testuinguru jakin badagoelako. Krisi testuinguru bat, behar jakin bat, arazo jakin badagoelako aktibatzen dira. Egia da, batzuk aktibatzen dira horrelako testuinguruetan, krisi garaietan. Aldi berean, egia da baita ere, prozesu edo ekimen gehienak, hau da, arrakasta lortu dutenak edo mantendu direnak edo denboran iraun dutenak, dira izuzen ere, jakin izan dutenak aukera horien gainean zerbait eraikitzen. Lurraldeko aukera horiek kapitalizatzen jakin dutenak. Eta saiatu dira prozesu hori jarraitzen, gizarte berrikuntzako prozesu hori, aukera horien gainean. Bigarrenik, beste gai bat ere badago, sektore publikoaren papera gizarte zibilan. Eta hau, definitu hori da, esan hori da, gizarte berrikuntzan protagonista gizarte zibila dela. Baina honek ez du esan nahi, sektore publikoa behatzaile hutsa denik, edo bigarren plano batean egon behar denik. Sektore publikoak parte hartu dezake, nagusiki, bultzatzaile gisa, eta berrikuntza prozesuetako eginkizunetako batzuk egin ditzake, adibidez erraztaile gisa, oraina esango dizuet zer esan nahi duen horrek, eta kasu batzuetan, are gehiago, sektore publikoa izan daiteke berritzailea. Testuinguru jakin batzuetan, tokiko administrazioak, adibidez, zonalde ruraletako udal batzuk oso gertu daudenean gizartetik, aurrekontua dutenean, eskumena dituztenean. Hau da, gertatzen dena adibidez, uharteetako gobernuetan, hor izaera desberdina dutelako. Eta nazio mailako gobernuak ere badu gaitasuna gizarte berrikuntza bultzatzeko, adibidez, Eskozian, han lan egin nuen denbora batez gizarte berrikuntzako prozesuetan, eta Eskoziako gobernuak nekazaritzako erreforma baten bitartez esan digute landa eremuko komunitateek eskatu dezatela adibidez baso baten jabetza edo kudeaketa edo lur sailena. Azken erreformetan esaten zuten baso horren jabeak nahi ez badu ere, hori egin ahal izango dela. Hau da, gaitasuna ematzen zaie landa komunitatei hori egin dezaten. Horrek balioa du komunitate hori garatzeko. Zer esan nahi du honek? Eskala nazionaletik, gobernuak aukera eman du autu legal baten bitartez berrikuntza sozialeko prozesuak zilegiztatzeko behetik gora. Zonaldeetarako, gizarte zibilak martxan jarri dituen prozesu horiei zilegitasuna emateko. Eta hori etorri da nazio eskalako ekimen batetik. Eta gizarte zibileko prozesu asko, azken batean, zertarako dira? Sektore publikoa
martxan jarri dadin, ez protagonista gisa, baizik eta babesa eta sostengoa eman dezan bere aldetik. Gizarte berrikuntza hori indartsugu izan dadin. Lehen esaten nuen bezala, sektore publikoak funtsezko paper bat betetzen du, prozesu horien bultzatzen lan horretan, bereziki aktore erraztailea izan behar dira, funtsezkoak dira, lehen esan dizuetan bezala, eta erraztelan hori zer da, baldintza jakin batzuk, baldintza egokiak sortzea, harreman sozialen birkonfiguratze hori gertatu ahal izan dadin. Hau da, desberdinen arteko elkarreragina egon dadin, espazio jakin batzuk sortzea, adibidez hori izan daiteke. Edo, pertsona batzuek adibidez, berrikuntza prozesu horren abantailak jakitera emateko, lan bat egin dezakete, edo gatazkak bazteko lan bat egin dezakete. Hori funtsezkoa da, normalean, hau sektore teknikoek egiten dute, sektore publikoko sektore edo atal teknikoek egiten dute. Liderreko tokiko ekintza taldeek bultzatu ezakete adibidez. Laugarrenik, gizarte ekonomiaren garrantzia ere, nabarmendu nahiko nuke, ekimen hauen alorrean. Gizarte berrikuntzako prozesu askotan, ekonomia sozialaren hainbat ekimen bultzatzen dira, eta hori hala da, gizarte ekonomiako erakundeen sentsibilitate horregatik eta egitura horiengatik, kooperatibengatik eta halako formulengatik. Badira, formula oso onak sare anitz horiek hartatzeko, ezta? Eta horri dagokionez, funtsezkoak dira horrelako egiturak landa eremuetan, eta sailburuak aipatu du lidergo berria behar ditugu landa eremuetan, banakoak, eta noski partaidetza bilatuko dutena, baina batez ere lidergo kolektiboak. Eta horrez dut esan nahi ekimenaren, parte hartzaile guztie, parte hartu beharko luketenik, ez baizik eta interes guztien ordezkaritza baten parte hartzari. Eta lidergoek erlazionalak behar dute. Zer dira lidergo horiek? Lidergo horietan, hainbat sektoretako eta hainbat eskalatako pertsonak egoten dira, norabide berean lanean, jomuga berarekin lanean. Norbait administrazioan dagoenan, norbait behatokian dagoenan, eta pertsona horiek konektatuta egotea, eta lerrokatuta egotea. Norabide berean lan egin dezaten ekimen beraren inguruan, ez da? Hori da, lidergo erlazional hori. Egia da ere, hau ez dela zertan izan posible modu berean landa eremu guztietan, gutxieneko kapital bat behar delako lurraldean, gutxieneko baldintza batzu behar dira, lidergoak giza kapitala, kapital soziala, baliabide finantzarioak, eta hor sartzen da ere, beste lan ildo nagusi bat administrazio publikoetatik egin daitekeena, eta badaitzosten ere baldintza horiek, sorraraztea landa eremuetan, hor laguntzea, prestakuntzaren bidez, sareak indartuz, finantzaketaren bidez, eta barren bidez. Eta hor, erraztailearen zeregin hori funtsezkoa da. Finalmente, para concluir, azkenik, eta maitze aldera, gehiek ez luzatzearren, gustatuko litzaidake, gizarte berrikuntzaren begirada horretatik, belaunaldien arteko gaiari eustea. Eta hau ez da gehiegi aztertu literaturan, akademian, zer lotura dagoen landa garapenaren, belaunaldien arteko harremanaren eta gizarte berrikuntzaren artean. Ez da beharradina harakatu eta horregatik erronka handia da, honen inguruan pentsatzea. Erronka zirraragarria nola nahi ere,
Eta espero dut gaur esaten ari naizenak lagunduko dizuela, ez da? Zuen lanean. Gizarte berrikuntza, belaunaldi artekotasun hori, badira gizarte harremanetan oinarritutako ikuspegiak, landa eremuen garapen hori bultzatzen. Yo creo que como sociedad, durante las últimas décadas, nos hemos Gizarte gisa azken hamarkadetan, lehentasun handiegia eman diogu berrikuntza teknologikoari, berrikuntza teknikoari, gure beharrak asetzeko. Eta ahaztu egin dugu, edo bigarren maila batean utzi dugu, bizi moduen berrikuntzarekin lotutako hori guztia. Innovaciones en las estructuras sociales, en cómo se relacionan los humanos. Eta garrantzitsua da gizarte egituretan berrikuntza egitea, gizakiok naturarekin dugun harreman horretan berrikuntza egitea, hori bigarren mailan geratu da. Eta hori da, hain zuzen ere, erdigunean jartzen dena, gizarte berrikuntzaren ikuspegitik eta belaunaldien arteko harremanaren ikuspegitik. Eta horregatik, noski, erreparatu behar diogu hazkunde demografikoari, baina kontuan izan dezagun hazkunde demografikoak ez duela zertan ekarri gizarte kohesio bat. Aitzitik, kalitateari, dibertsitateari eta harremanen irekierari erreparatu beharko genieke bereziki. Harremen hori baitira azken batean, bizitza kolektiboa eusten dutenak eta belaunaldien arteko kohesioa eusten dutenak. Eta gizarte harremanen irizpide horik jarraituz gero, gaitasun berriak, garapenerako gaitasun berriak garatu ahal izango ditugu. Eta horiek ahalbidetuko dute formula berriak eta harremanetarako modu berriak izatea. Beraz, pentsa genezake, belaunaldien arteko praktika horietan, izan ditzakegula, ekimenak, berritzaileak izango direnak eta ez direna berritzailea, bai hori kontuan izan behar dugu. Eta iruditzen zait esku hartze publikoetan, hain zuzen ere, indartu beharko genituzkela belaunaldien arteko jardun horiek dagoeneko existitzen direnak eta berritzaileak izango direnak. Lanaren zati handi bat ere bada hain zuzen, bilatzea modu berriak, belaunaldien arteko jardunbide berriak, eta hor, belaunaldien arteko gizarte berrikuntza sartzen da, edo gizarte berrikuntzaren ikuspegia duten horiek. Aldi berean, belaunaldien arteko harremanei heltzea izan daiteke gizarte berrikuntzarako iturri. Beste eremu batzuetara etor daiteke. Beste eremu batzuetan belaunaldien harremana zarago joan da. Funtsezkoa izan daiteke bestelako erronka batzuei heltzeko. Landa eremuetan dauden beste erronka batzuei heltzeko. Hor iruditzen zait beste ideia bat balia dezakegula. Belaunaldien arteko gako horretan pentsatuta. Adibidez, sozialki berritzaileak diren gizarte jardunbide horiek izan daitezke, adibidez belaunaldien arteko sare berriak barne hartzen dituztenak, hau da, ekimenak non belaunaldi desberdinetako eragileak sartzen diren, edo lehen esku hartzen zuten horiek, baita ere belaunaldien arteko gobernantza mekanismo horiek, edo liderren tokiko ekintza talde horietan, ez da? Duela gutxi, argitaratu zen komunitate batean aipatzen zen zer garrantzitsua den tokiko, liderreko tokiko landa garapeneko talde horietan belaunaldien arteko lidergo hori ere bultzatzea, ez da? Beraz, belaunaldi arteko harreman horiek oso garrantzitsua dira. Eta askotan hitz egiten dugu honi buruz, ez da? Zer motivazio egon daitezke belaunaldien arteko harreman horretarako eta baita ere zer sinesmen ditugu, ez? Belaunaldien arteko kohesioaren inguruan zer alderdi honek hartzen ditu. Konplexua da, ez da erraza, hori heltzea baina funtsezkoa da.
beste testuinguruei ere errepara diezaiekegu, beste kultura batzuei, beste gizarte batzuei, kohesio handiagoa duten leku horietatik, ideiak hartzeko, ez da? Horri dagokionez, lehen aipatu den faktore gehienetan, esango nuke, baliagarritasun handiko alderdiak aurkitzen ditugula. Oso baliagarria da, protagonismo hori, ekonomia sozialak izan dezakeen protagonismo hori, edo lidergo kolektibo horiek, edo lidergo relazional horiek oso aberasgarriak eta interesgarriak izan daitezke. Dena den kontuz, ibili behar gara ez da, askotan, jardunbide batzuk hirietatik etorritakoak izan daitezkelako. Eta honek ez du esan nahi, toki eremuetan eta landa eremuetan gauzak guztiz desberdina behar ditugunik, baina egia da, aukera bestelakoak aurki ditzakegula landa eremuetan, ez da? Harremanetarako eremuak desberdinak izan daitezke, beste aukerak sor daitezke hiri eremuekin alderatuta. Bai, landa eremuetako irakasleek niri askotan esaten didate, bueno, eske hemen badago, belaunaldi artekotasun hori, ez? Mahai batean ditugu irakasleak, bestan ditugu ikasleak, ez? Eta hor, sekulako aukera dago belaunaldi artekotasun hori lantzeko, eta hori askotan hiri eremuetan ez da egoten. Adibide soila da, egia da adibide xumea, baina aukera pentsatzeko bide ematen du, ez da? Eta horrekin lotuta, pentsatzen badugu belaunaldi artekotasunaren eta bestelako erronkan arteko harremanaren inguruan, badago harreman estu bat, eta ikuspegi horretatik landa eremuak ez dira beste eremu bat gehiago, ez? Baizik eta esango nuke badirela eremu A, ez da? Belaunaldi artekotasunean, adibidez ikusten dugulako intentsitate handiagoa, ez da? Beraz, pentsa genezake badirela laborategiak, zentzurik onenean, Eta hor, adibidez, belaunaldi arteko bestelako jardunbide batzuetarako, aukera aurki dezakegu, ez da? Kultura ondarea, etxe bizitza, jantoki kolektiboak, digitalizazioa, hainbat eta hainbat faktore eta hainbat arlo ditugu, ez da? Kultura, agroekologia, belaunaldien arteko ekintzailetza, parte hartze politikoa, baina ez nituzke aipatuko eremu isolatuak. Iruditzen zait, gizarte berrikuntzaren zeharkakotasun horrekin landu daitekela. Modu integralago batean bai, lanerako beste eremu bat bezala, berrikuntza eta eraldaketa lan horien artean sartuta, ez da? Eta hor badugu beste adibide bat, agian ezagutuko duzu, Eta bada Asturiasko proiektu bat, Aldea Zero izenekoa, non belaunaldien arteko harremanetarako neurria beste arloekin batzura pentsatzen ziren, tokiko produkzioarekin, tokiko enpresekin lotuta. Adibidez berriki, Burgosen ere lanean ari dira, herrien eskola proiektuan. Proiektu horren helburua da zentro soziokultural bat, eguneko zentro bat, jantoki kolektiboa, aurre eskola eta nekazaritza eta elikadura eraldatzeko zentro bat, ez da? Hor, zeharkakotasunez eta belaunaldi artekotasunez antolatzen da proiektua. Hori da, planteamentua, ez da? Eta horiek ziren, zuekin partekatu nahi nituen ideiak, beraz, hemendik aurrera edo zen galdera, baldin baduzue, hementxe nauzue, zerbaitetan sakontzea nahi baduzue, zuen esanetara nago, mila esker. Mila esker, Nestor, oso gai interesgarriak aipatu dituzu gogoetarako zer pentsatua eman diguzu. Eta aurreko hitzaldian bezalaxe, galderentzako txanda bat zabalduko dugu, ezakit inorra animatzen den, galderaren bat egitera, iruzkinen bat. Bai, badago galderaren bat?
Hola, buenos días. Kaixo, Más que egunon. pregunta, es una reflexión Bueno, galdera que yo baino creo que esango la nuke compartirás gogoeta bat dela. porque toda tu exposición Eta va un poco en esa pentsatzen línea, dut ¿no? ados egongo Pero zarela bueno, pixka bat hildo horretan hitz egin creo que la diguzulako. innovación social es una Baina palabra, iruditzen zait gizarte berrikuntza una badela palabra, ¿no? hitz Un bat, concepto que a las eta ez instituciones kontzeptu bat, badela hitz públicas les bat, gusta mucho como palabra, pero que erakunde no llegan a publikoei entender, izugarri creo, gustatzen no llegan a zaiena, hitz entender bezala o baina a iruditzen asumir zait ez dutela lo que ulertzen la guztiz, ez? incertidumbre y el riesgo Edo que ez conlleva dutela guztiz ulertzen zer ziurgabetasun eta zer arrisku dakartzan horrelako prozesu batek. Diru asko inbertitzen da, hori egia da, baina ez da jarraitasunez egiten, esperimentu bat egiten da, eta ez du irauten. Ez du irauten eta horretaz emaitzak ez dira posible, ez da? Eta epe luzeko ikuspegi hori iruditzen zait ez dela egoten. Eta pena da jarraitasun handiagoa izango balute, ikusgai egongo liratekelako emaitza horiek. Eta landa inguruneari dagokionez, esan duzu aukera ere modela, laborategi modukoak izan daitezkela, eta hor gertatzen dena da askotan jendea erre egiten dugula, ez? Esperimentu horiekin ez diagulako jarraitasunik ematen. Eta iruditzen zait hori dela, endi betzatala antzeman dut, hori dela dugun arazoetako bat. Bai, hori aipatu nuen besterik gabe, mila esker. Bai, guztiz ados esan duzunarekin. Lehen esan bezala, gizarte berrikuntzako prozesua badira prozesu luzeak, ez? Oso zaila da, epe laburrean eragin bat izatea. Ia ezinezkoa dela esango nuke. Adibidez, despopulazioarekin lotuta, ez? Pentsa zer epe dituen Europar Batasunak edo zer epe dituen ministerioak. Europar Batasunak epe luzeko begirada 20 urteren buruan du jarrita. Eta pentsatzen dena da, zer nahi dugun gure landa eremuetan 2040an. Eta ministerioaren kasuan adibidez, beren planek 5 urteko epe muga bat izaten dute. Izan ere, duela aste batzuk, zabaldu zen kontsulta publikoko epe bat, erronka demografikoari buruz, 2030ko EPEA jarrita. Eta 2025an ari gara, abian jartzen kontsulta publikoa, 2026an jarriko da martxan, EPEA oso laburra da. Eta landa eremuetan ditugun erronkak ez dira atzotik sortutako erronkak, ez da, denboran zehar gertatu dira, eraldaketak hor daude aspaldidanik, eta horrek eskatzen du, esango nuke, epe luzagoko begirada bat izatea, ez da. Hori iruditzen zait funtseskoa dela. Eta hori ere lotuta dago politika publikoen ebaluazio kultura ezarekin. Espainian ez daukagu halako kulturarik. Eta ebaluatuko bagenu estrategia burutu eta urte batzuetara ikusiko genuke, lurralde gehienetan, agian ez guztietan, baina gehienetan ez dugula lortu gure buruari ezarritako helburua. Beste galderarik, bai? Badaukagu, tenemos otra pregunta en sala. Badago beste galdera bat hemen, iruzkinen bat. Hola, muchas gracias, me ha encantado tu exposición. Kaixo, mila esker izugarri gustatu zait zure aurkezpena. Eta guztiz ados egin duzun ekarpenarekin. Eta las oportunidades que da el medio rural landa eremuak aukerak eskaintzen ditu, eta batzuetan hori gertatzen da, ez? Proiektuak egiten direla, gauza puntuala direla, eta gero ez direla mantentzen. Eta aipatu duzun parte hori, ez? Jarrerarena, lanerako jarrerarena. Iruditzen zait, badela baliabide guztiak, gaitasun guztiak aintzat hartu beharko lituzken modu bat. Jarrera hori
landu beharko genuke, elkartasun hori, belaunaldien arteko harreman horiek landu beharko genituzke. Ekarpenak eta onurak guztiontzat direlako. Eta ezakita zer irudituko zaizun. Baina, gaizki ulertu ez badizut, zerkakotasuna aipatu duzu, ez? Proiektuak zerkakotasunez landu beharko liratekela, ikuspegi horrekin, proiektu guztiak. Erakunde publikoetatik lan egiten denean, erakunde publikoek hori erabiltzen badute irizpide gisa diru laguntzak emateko, bermatuko litzateke, ez? Belaunaldien arteko elkartasun hori bultzatza proiektuetatik iruditzen zedalako badela oinarri bat, beste aukera hori guztiei bide emateko, ez? Eta gizarte garapen eta gizarte kohesio hori lortzeko. Sí, muchas gracias por el comentario. Bueno, Eskerrik asko. Hala da, ez, lehen esan bezala, oso konplexua da jarreren gai hori, ez, eta askotan ez dakigu nola esku hartu, ez? Batzuetan, erakunde berri bat sortzen dugu, talde bat sortzen dugu, baina noski, jarrera nola aldatu, oso ondo ezagutzen ez dugun kutxa beltz moduko bat, ez? Zerkakotasuna aipatu dut, eta esan nahi nuena zen, belaunaldien arteko harremanak ezinbestekoak direla, landa eremuetan, baina horiek lotuta egon behar direla beste proiektu horiekin, beste lan horiekin. Horrek esan nahi du proiektu guztia zerkakotasun hori izan behar dutela? Ez dute zertan izan guztia, baina potentziala hor dago, ez da? Zuk islatzen baduzu lurralde ikuspegi hori duzula, orduan lotu ahal izango duzu, zure proiektua generoarekin adibidez, edo lotu ahalko duzu zure proiektua migratzaileekin, alderdi razialekin, kulturalekin, hor belaunaldiak hortasuna garrantzitsua da, eta gakoa da, baina lotuta dago ere landa eremuetan gako diren beste alderdi batzuekin. Horregatik da garrantzitsua zerkakotasuna. Bestela gertatzen dena da, orain arreta jartzen diogula belaunaldi artekotasunari, hori interesatzen zaigulako, 3 urte zerreparatuko diogu horri, gero berriro generoari helduko diogu, eta gero babesak entzen diegu, aurreko aldiko proiektu horiei, eta beste zerbaitetan jartzen dugu arreta. Horregatik iruditzen zait, ikuspegi osoatuago bat behar dugula, zabalago bat. Eta hor, Europako batzordeak, ez dut esango zorogarria denik, baina zer ikasia ematen digu. Epe luzeko begirada hori ez delako parlamentu berri bat, edo erakunde berri bat, baizik eta epe luzeko estrategia bat, non 14 sail dauden tartean, eta non Europar Batasunetik egingo den guztiak, landa eremuetan, ikuspegi hori aintzat hartu beharko duen, heltzeko modu bat. Gracias. Beste galdera edo Mila esker. ¿Algún otro comentario? No, parece ser que ya se han aclarado todas las dudas, así que... Tira, zalantza guztiak argituta gelditu dira, eskerrik asko Nextor, eta hurrengo bat arte. Eskerrik asko zuei, agur bero bat.